Zeuk esan? Bai, txalo bat jo bizu, Manuela. Txalo? Bat. Listo. Bai. Bueno. Listo, berak jakitxeko nun mostut... Hala ba, hasi zeuke... Bueno, Manuela, etorri gaz, gabizelako eitzen goikolautik, goikolau bertxuko elkartetik, kultura elkartetik gabiz eitzen, informazio bilketa bat edo zango dugu, eta aurten da bigun gaixe da emakumeak gaixe. Nahi dugune da, interesetan jakune da, berritxuko emakumik, zelako presentzia eukida ben herrixen, zelako lanak erunda bezan aurrera herrixen, naiz eta rekonozit ez dizen egon, naiz eta izkutun edo atzinkatu badi. Eta ordu nahi dugu da horrek azaleratu. Horrek gabizten daitzen da, etxerik etxe gabiz, zeure modoko emakumeek eta elkarrezketak eitzen, grabaketa batzuk eitzen, lanik eta informazioa geixen jasot eukideiku. Berretxun, emakumik asko emon da belako, zango dugu eta orduan, uste dugu hori rekonozitzen merezi da bela, edo merezi dugulu emakumiok. Orduan eko dutzu gontzela da, galdera batzuk, lehen esan dututan modu ere, hasiko zeure umearotik edo gogoratzen zazen horretatik, onaino, zelako bizipenak okidozu zen. Bai, behitzu Manuela, guri guztioko litxakiu ume sasoien, lehenengo eta baina apurtxu bat esplikau, ia eskola jo zinen, ia zetan horretan zenduen, ez neska bakarrik mutilek, pixkat hori bizi modu eskola sasoko ez zelako zan? Gu eskola jo muñeni, mutileta da nazionazioa. Da gozin gure, ezan obligazio derri horri begoten, da ikesi edo irakurri edo, berak señorita Martínez maestri, eta hane hori, arrazaldi, hori berde arte parti, negero arrazaldi, kosturi hotu zen. Kosturi hotu zen, da bera, haintxe, kosteko gikesi, puntu izakun guztetan. Edo bat abezi horrazain behizi, eta ez egin baina ostontzi, bainiko, punto kruzo, da ostontzeko guztiak, haintxe, ikusi nitu nuke, antxik indekuaz. Hori nesko gehiago zen duen, ez da? Neska, motinek, beste aparte gauzen da, niz ez egin zuen. Beste gauza bat gehiago zen. Bai, motinek eskoli eskerreta hauen, eskumeta hauen, hori, on soziedadi dagoen lekun, jubiloen soziedadi dagoen, da araxe, eskumeta neskena, motinek eskerreta. Alkarra zibiltzik izuen. Ezagun. Ez tozu entzun sekulo edo ez tozu kontemutiek zerraitxe ben arrazaletan? Zu kosturi itxesan duen bitxartin? Ez da behar zan, ez egin ezen egizu zen, mutil zerraitxe ben ezen egizu zen. Ez, juten espaginen be, ez zuen falta ibea emoten, da tranquilota egin gu, juten espaginen be. Zan egote, itxin biharra baten bazan, itxin biharra zetezen, ze gerrosti zetezen da, edo zan da. Zeman barre bazen ez? Bi. Ointxe, bajozo da nau. Eta etxin, bixo gehitxe zen duzan gauza bardenek mutila neskako eskorra zinela edo gauza diferentie? Guk beti egiu plaza hostori. Eta han ez eginen hori, zozorrein bierra, baina, bai, irige etxine zarri, umuetan eskola eta baina zartxua, zani, labakazu eta. Ezi entzun, etxinen gure eskatzen labakazu egin, da antxe, labakazu egin, aztin baten da. Gero ama bezostan ibiltzen zen da, hori lagun dute, berak esopi egin, Hori bixok, etxesan duen? Zen bitxo bai, besti zain, nundu ditzen. Iketzen gimi igual, ze iketza behitxe ban, etxe hurik eta. Iketza behitxe ban. Ze tonelen zen, da barkuk egotu zein, gero haze zein horrek egiten. Jesus, barkuetan, arraina atrapetako biberu gehitzen. Biberu gehitzeko, are gehitzean, zinak edo gauzak edo, are sartzeko, horra, ondarko, harineruei, patroiei. Eta orduan Joseba txeila? Han ibiltzen, etxea zibiltzen da ni ama zibiltzen izen edo txin joten izen. Etxe gabiarra egiten. Andrazu, aparte, ez alkarraz. Ez alkarraz. Zemat urte irute zari nebarrebok? Guk irurte. Irurte, da. Zozer gititxua, baina irurte. Etxin
Eskolan ikasitxeko kostureo eta horredanak eta etxin praktikan ipini berzetezen duzan, edo... Zein egin ba, aregin nabil jonbe. Ja, antxik ikasitxeko gin? Antxik ikasitxeko gin, bai. Antxik ikasitxeko gin, gero koñetia egin nabe Maria Luza etxin. Eta gero jostune edo bai, bordadori zen. Eta bordaute bestite ikesi haren kontrata, josti guztu bitxe jaten. Eta haretxean kontrata gero, Isabel bai, hemen egotu zan da, zera, plaka atzaurri zartute, zeba. Zeba. Eta lehen ez oso, ez da itondu lertueten, baina arratzaletan zuek jostite ikesten duela, eta mutil eskaitxe ben ez da ekizule, baina arena zerixu, zala ez oso? Arena gauza zerixu, zala? Zerixu, aparte duzutan izte zerixu ben horre. Ez oso, guri bardintzen juten espaginen? Bai, eskola. Eurek? Mutil zerixu ben, baina gugu eskola junezarren, gaur zauz egin edo, amake ezin joan lako, edo ezin getizin egin edo, ezken eskola junezin. Mutilek juten espazan zoz ezatutzen, ala ari behar? Ez egin itxutzen ari, ezin egin. Eta gaukezu gogune jokon bat edo guztetek jatzun egumetan, olgetan edo zetan guztora iltzizen? Jesús, Marieta Jose. Bai. Gaukezu iltzizin... Soka saltu nazi burnoni, da beko zubire. Soka saltun, irbombile, bizu mitxartin. Ari bada hori? Neska padregi iltzizinen? Neska padregian da ostontzi beste batzuk jute zine ere getxa. Are, txin bakotxe bere hori da domeketan da hoxe. Da, jaizegunetan garizun bibi bazan, errezaizu retorretxe, gero hartzalde guzti, gana bari etxe, ibili. Egon, kontu guztan da, alkarraz etxe. Ongo modun? Mutilekin jolastezen duen, eskolaz kanpo. Ez zieten elkartzen? Mutilekin, akaso bino, zozore ingo bendu baina euskandien. Orduan, mutiletan eski, aparte girizu. Ez da amigo modun kuadrian eskolan da, gero errekreo duen poran da edana bat, Bai, zera bez, los mismos derechos estaban. Zauen orduan ezagun. Igertzen zuzak derecho egitxi eukizule, gizonezko baino? Bueno, ni gauza bat zartuko zut. Ni nago naze, hortare naze, apartetan Andrasuko eta gizonezko. Gauza bat zutzako Andrasuko eta gizonezko, kapazitadi barrine duke. Beste bat zutzako, ez. Hori beti zen honik. Nago naz konsideretan, gizonezkoan biharrak egiten, asko egin zuen ordune. Nago. Dinozu inderkontuk eta inderra eta bezita. Nik ez zutuki izen onarte, orduan denpora gauzan edo handik ona, gizonezko Andrasuko beti eskatzeko komposturi edo erropi edo plazi edo norban plaza osteri edo besti edo hasi. Eugio izin dutenik, ez zuzine, gure gizona korta jutu zabera, baina nire ninen ezetako bera izetzak. Nire ninen ezetako eruten. Da gure besti euren biharra egite zuen, karrazeriak eta gauzak eta besti, ezin hori izan. Preokupetan, baserriko amengo gauziaz bebez, ostontzin baserriko labrantzak eta gauzak bai egite zuen, baina haitxe egite zuen, kaleari. Bai, gero morroi eguen, Jose Maria zata gontzana eta euro bizigente ditzezi. Basado, jute ginen, batu bizan inde, zagarra eta bestite batu bizan inde bai, da baina ostontzin... Naseuke erberako eskolan ikesi oso. Bai, señorita Martínez. Da, señorita Martínez, falta zanen gaixik duelako edo... Ez. Nik zait, sekulo zan falta egurten, edo gu alkarra zibili ginen. Señorita Martina. Gerra zein Bilbo zarrazan. Narek anaizi practicanti euken, angulo. En aquellos tiempos. Nosko temporati horrek. Gurine esan da, señor Zagudo vestiduta. Ama, horri nosko temporati, ez ezautu etxitu, zertan ez dakidute. Gerra ostekuk, ez da? Gerra ostekuk ba. Aurra baten, korregu ekarri ban, tanke bat. Depori, erdi bat izango da, edo danara. Tanke bat. Zonaban tanki. Ni ez ez diongurik, tanki baizu amazalak duen, hola.
bai, bakit, zanutzen, tankitzalako den. Aixer diaz pixen, txakurronzik eta txoitxik isek neuke zan lekutik hori egin, eskapau, aixer diaz pixen, tanki atzen itxetzen da nire batzen. Bai? Berbei beste izan egin. Bai, ikera uzin jongo jingu, ebaku gote. Bai? Ikera uzin, bai, un hautsu da. Da, arek eitxoan labako zu eta arek azin hori itxoan, motozun hobi bat. Han hori, da, ara, han, gukusen denu gutxen. Ezkegiken jakin be, da, esperantza iruzkin denu gutxen. Antxe, ikan hauzi. Da. Zema denbora egon zinena? Sei, bete dozai zerzeta bana, maurik. Umi izango zinen, zu orduan ba? Ba, 3 urte. Gogun duguzu? Bai, antzalan egon izan bai. Bai. Da, umi hauzi izatonik, eba, bueno, horrek, no se hori nik 31 kunaz, da hori no se pasau zen, akaso izaleik izan, ba, 3 edo geisha daukitzi edo hori, ze josa be jaizote dago zan da, ez dait, ziurrik izan egin, ero atzerara izan egin, guztu batzu pasatu dutik. Baina horrek pasatu dut zena bai, horrek. Ja. Gerran pona, ez. Bai. Eta Manuela, eskolara jun orduko etxin biherren bat egin jun biherren zen desan duen? Baseuken ardureik etxin... Bueno, eskola bai, baina ama eta etxe non bitxetezan. Ama plazan jutzan, junen bierda. Daba, zoze, jateko du, arbozu du, bestido, eta zoze, hori azine bai zizutan. Hori azine ez baina, egin bier, norduan nahi txeko badabe. Ona, gurasuk mozen un arbozu, geukin bier. Zemat urtea eskolia maitu zen duen? Zemat urtea? Guk, 14 urteako, ikisi duen zen, ikisi. Hortik aurra, gero zer, horre, ja eskoli laga eta gero zer, etxine... Etxik bierra, oztabe. Bierri, marri, plaza takuten, ez da, ezazue... Plaza? Ba, tia petra bazaltzako eta. Ba, horrek, bazertxe, hori dana jutzin orten plaza. Da, ezmendik gute bezite. Ezmendik dortzak zegoentatik, kotxi. Are kartezune zinik eta bezite, nik ondarroko plazan, are partidu, umuetan. Da, Demetrio txikixeta, hone, hori egin daz, Bartolo eskola eta Bartoloneko, Bartolo eskolan zemit, altezar da. Are, kopraltxan arraina erostata. Da, hano irutzen nigu, oztuko pinan, ibili saku bat edo, azpitxen behien horite, gero ez nio be, pasau zen eta bestite, antxe, geldik, moimentik egin ezin de, baina, antxe, duke, umie golzi, bai izan den da, umie beste asko, umie ba, asko da orduan de, zemate, Andra, han ezineta eta bestide, Jesus, bai eta jose, bai. Ondarrutarrak, ez da? Ondarrutarrak, ba, ondarrutarrak. Agente asko, bezero asko. Ba, ez mendikuk eta bai, hilarik eta bestite, bai, eta bai, da. Da, orduan, ez nire, da goza pasaku, Ara juten ginen, inoz esan bego jantar. Man hori hori zemat urte dut, ontzutik ezaitu duztetzen da. Bai, baina, hon kastatu da, dana. Hon kastatu da. Saltza jute zineten, da erosta jute zana bezero horrepe zer zin, gizonezko eta andrasko edo... Engenari andrazu, gizonezkuz, engenari andrazu. Saltza doiena bai, da... Bai. Urkixako hospinizi esatu zen, zesarrata. Non ziletu zen, arek. Non ziletu daz, arek. Da gu neskako txorrakan da, gero arek aintzo zue, da. Martin Andorri torreko be, hori nauztutxaz, gero sartzua inde. Gero Martin Andorri torreko be, nik izatu nagoen, plazane, zema, baina utasune, Martina. Ze Adriana izena largundu. Bai. Eta Martina etortu zen. Da, bagit, ze haren horren lekun, agena lekun etortu zena Martina. Da Martina, ba,
Tratu ondo ikusten dugu, Martinaz. Martinak pozik gotzen gara gu ez, eta hori ondiek gara, berake neska gaztik eta gu zela lora botu zuzen berak Martinak. Irurtzen modu zena. Bai. Irurtzen modu zena. Da, gero Emanuela neska gazte zinela honik eskonduta orduko eta plazako pinda gero eta zein izatezan zuen, oin azte buru beltzen da zapatu da domek eta gazti kanpora edo jaixeko. Bai, kanpora. Zein izatezan zuek? Udeko denbora, diru ez da. Bai? Deba. Ez ni entzen fontzeko, Baina, deba. Bai, txurrerixa. Jendi jutezan diru? Bai, diru ez da, bai. Eta jaixek eta horan? Jaixek edo... Jaixek edo txurauen, zapato juntzin edo domekan edo romerixak edo zein txezan? Zezan gotzupanik, ermerixak eba... Zein txezan, idimitxezan populorra, da gero barbeito, salapez dut. Beste hori, soinu otzari. Soinu bai, bina, gaga marix ezkerakun. Bertxun? Bai. Bertxun, da gero bai zizan, gazei, oida mon, bai, noizu botopa gutxizit, bestizte, bai, dimitxe, gero otortu zen, azte honetan, edo jaize honetan, korrientin, idimitxe otu zen. Aixet zen, plazadune. Da ba, haintxe. Jute zine zeue. Jute zine zeue. Bai, egon zinen, baita salon zorota be jute ginen, baina gero, ilun zinen, zazo ez torri biertxa, Atza. Da ba, egin zen gure. Nesko kuadrian jute zineten? Kuadriatik efora, izan dune, da gure, iziruzeko hori, egotzan, Uribeleko Juan eta Berzitxe. Miren torre behi begotzan, da besti Angeles Gauditxe, da horrek hone kastatu da zen, bidipeta. Kalbonetik eta txaleta bitxartei, erten hauen, da han erteni, torra beti horaz, bidizin torra. Da haintxe, da nire altzuna beste hori, beste partetik, hane ilunin, egun badane ilunin, hamen zubizeuen, alderdi bati, besta pasabide eitzeko eta, hamen nuen zozo, hamen txitzen gara, beste saltu nabara ertenien erdire. Iutasunin? Ezaben argita, esatzu bai irubon gile. Berziko plaza... Niko inbeste pregunta baten bitzut, bakizu gaur egun zelago gauzak pasabizen dizen da paseten dizen gabetan eskekin. Zoritxarraz, da hor zazoien ezeunken alkarrei lagundu itxezotzen, bihurri pauken, susto matartu ban nino? Ezagun horren besteko hori. Inbringoan bihurren zegoen orduan. Bai, bitxu. Ezagun horta... Bat edo bi edo bauzan hori baina ez. Hare gandik altetek dugu eta ezin duna hori izan baina. Bai, biziate hori baina ez. Altetek dune, ezin duna gutxen hori. Ez bilurik ezin duna gutxen. Esan entzuten ezer rolako hori pasatzen. Keba, ontzako gauti horrek gauzako. Horrek ontzako gauti. Lehena ezagun horren zeko. Lehena bat abestean errespetu hori bino gizauen. Honeza. Bat abestean errespetu. Da... Tokuzen, zepani. Tokuzen bere errespektu dut, baina zontzen ez da, altzala egun milioen ape, altzala egun ointak gortatu, dara, gora. Marnak milioen ape, pastaltzen aldatu, eta ara. Da bertzu tipa, atzi. Da, gabontan da, kapun kristida deusen eskak eta etortxe, sasoz, afatxak goteko, amaitxu biertzetzen da, Zemaz, zela germelxak izin ba. Zela germelxak. Gente aldo izin dut tanto. Diferente dela completamente. Dana datu de. Dana. Da hor, erromerixetan dagoten zineten nesko jute zinen, alkarraz. Suposatzen mutilepe eurek alkarraz jungo zinen. Da gero bertan dantzan eitxeko eskatzi da hori da. Norma bat eguen edo... Bueno, dantzan bertzun hori eta etortu zinen mutilek, neskabi hau zen mutilu etortuko zin. Baina gero, esate bene hori, kalabazi motu motzen, mutilek buten biarraza. Ez zabala biarrazaten baiotzen Baina nahi espanak, esan nahi hot, kalabazak tranquile motu zin, ez da? Hoxi bai, barra indegena.
barra inde. Kalabazak. Azuz, azazoie. Mutilek emoten kalabazaik. Keba, eske, dantzara itxeko neskak utazin, eta mutilien nahi, pau miren da neskak elekidu egin, da bai izaten motzen bien, da utazin pau mirgana. Pau zein. Bai, Mutilek, Pau. hoxe, ametxetetan ezetetan irumitxek. Bai, ametxetetan ezetetan irumitxek zarraka horite, mutilek, inoz kobretako, da ba nesia, da ba, da etetan ezetetan, da ba, baina kobrau, berak, irumitxek zarrak, zuz, bai, bartxinan, lehena, baterixit, horrek, Jose Soñuzari, besti, zelan eban berak izana, baterixit jotu bana, onaztu dute baina, irumitxen semi, beste bat, ondartar bat eskontzen, da, Atxeke, Ameriketak musen da gero, berak erozion da, egioan, hori, eskondut, mutil zaharret gero eskonduzen da, hemen da, onden gana, hartze kamio zinean goitxu bera, irumitxa osteri egin, dekute zana erra, ondarroa. Eta, atxe hori izuzan Genaro, da, Genaro, eskondu egin, eta zeitzela gute bai, familixi ikarteko zahartxu, aprobete abitxo. Aprobete abitxo. Da, honi nio zaudu ez dut abestide. Lehena irumitxena? Leherakoana? Bai, aprobete abiten da, bala? Antxe. Erosoi, Bai, aprobete abiten da. Jesus, baina, completamente diferente. Baina. Bai, da zure nobixotza sasoi zelako izen zan? Zela, eskondu orduko, zelan... Nire nobixotzaie? Bai. Ba, gure xartik erotzen ginen, afresko egiteko, da horzi izaten joanta bertxeta edauke hori nesak. Jotzi, gua duten ginen, erbertxa. Dantzan egitxe dugu izko duken, itxa. Izan egote itxeruz. Itxeruz egin izanin, segitze bene orduntxe, bagatxe bere lekuta. Bai. Hasi. Osa, etxa laguntzen eitxi ban, ez da? Bai. Ertan ati guztero, Betxu. Da, urte asko izen du esan, nobixo alkarreaz, edo... 6 urte edo, zezan egin zen, lehena nobixo den mori izatzen dala. Bueno, bai... Zez, hasi eba tomakatero, da gau, nobixo den mori. Hasi que, da gero, nire haitxe hiri, da urrengo urte bire, zondu bintzen. Hemengo haitxe hile, gero. Hemengo bertako haitxe hile, gero urte bire. Bai. Bale. Aurretik beste nobixik dukizun du? Lehenengo kuar? Batzen hartu dut zinetxi, Lagunek. Abizadi. Bai, lagunek, baina beste iz. Oso. Normalin joan izatezan, lehenengo kuaz eskontzezan gentizta. Normalin, baten batzuk igual, ez baina. Normalin. Ungo sistema egizenik, ez dakit ezan. Kompletamente diferentzi dut. Bai, hori argi da bai. Da, orduan nobixotzan, zegoen diferenti da bai, orduan nobixotzan ze eskatzen jakon neskiai? Ze komportamiento bat edo ze komportamiento bat, ze... Ez dira izuzane, bai nobixu, da euen ferian bilurre edo zeba zerreuen da beste Pekatu ban bilurre? Asko igual osasoien alazen mandona. Ejertzixueta? Arantzazure gute zinen? Ejertzixueta? Arantzazure ez da, baina Loyola funtzona izen, egizona. Bai, Bai. Jose Maria Zerza, Pedro Bertxitxe, Pedro Atzalei, da hirurek. Zai, baina. Zertu di horrek ejertzixuk? Kabukorrek ez deuz ezaututa. Ez ba, jaure ejertziku esatzen, sortzeuren bierretat ez zuena, han ejertziku esatutzena, zer moi gentzun du ba, kristinetasune erakutzi. Bai. Konfirmazioerako prepareti lehetxe, gaur egun edo, pixkatu ban. Baina junen bierrezan, antxe egon igual interno. Hori borrakote
zut zen. Bai. Atrak eta bekot, zi. Guri jarratu behar nuen. Guri beba da zafik, arantzazu. Nahi dozuri netxezen duen hori, edo eskondu besteretan, edo... Ez. Egotazi bai, neun edo, egotazi eberten hori, da ba, eurek abitxe zeben edo, jakitxe behen, parrabixan da, nozago zen edo zertan da ba, apunteti edo, ez didot zen da ba, apunteti ba. Haike. Bai. Zize, kobra bat, eitxiko ez ba, ez zen egin duzan, Ja. Hone, dana kobrati bai, orduan nire igual, norkitzu gano zen. Bai, zedi, bai. Etxe hori zen dena, betan, ba, hori, nire komposizioie, Don Juan abadiai, nire eta zen, eskribitzen. Da, urdu kontemporaetako haitxa hori ilustro zen. Ze, azarriko, horra, beseta eta kantaute besti deitzeko eta haitxa hori izatzen hori. Manuel Altzu. Eta gero, itxigez izani, komposizioie be, abadiai be, unin bier, niri motozten, Don Juanari moteko, kartoza hori, Dokara badia izan zuen hori, zuzen inbari behizien. Da, eguaren jobe, horretik txarra urten dugu zen kontzu, da, akora bazen zen. Horzire, komposizioa nire, zei bitzen da bane. Hari dut. Don Juan Saio Etxebarria, sobrige, en aquellos tiempos, en propias manos. En aquellos tiempos sí, filmetan ez egin agazko, ez pasartzen. Da. Zabalduna cartilete, con mi querer y con mi saber no tengo pecado hecho y padecer. Aitzitxek idatzitxe hori. Aitxe, san pekatu tomane, komisio Deni, tomane, zerri inoan, esan, zela gore gizela dituz, tomane. Deni zago dugu estinota. Nena goberna, Aitxana, con mi querer y con mi saber. Nik zago pekatu egin. Ordu txikitzen noan, bai, Hola, Itxi. Bai, en propias manos. Don Juan Saio Etxebarria. Da lehena, Don Juaneke solfeu. San Pedroko eta Atzonako, jaixe eta Atzonako eta mesite, pitxeko eta da. Antoni kafeko difunti. Da, Dionikak zabe hoite, Milagros hoite, Madariaga eta... Milagros Madariaga hartzeko ikusi duten nuen. Eta are baju, daku altu. Erzeitu gure june hartzaldi, eta erzeizetik bai, nuen nepori pasau, abadiaz. Kantaute ba, da, solfeu gute, Don Pedroke, solfeu, baina agarrakotzak izan. Antoni kafekoie, muy flojo en latín, dana latín inbierzetzen da, muy flojo en latín. Ni horrek esan da, arrazio, zelako barri duzen, itxien duzen, zaiz asko. Baina, are gogun, lehena. Bai. Oso ondo. Bueno, eskontza zazore igual, ez da pasekoa. Bueno, eskondu zinen ona. Bai. Da, onakero zinen izu eskondute gero, bueno, lehen mota behin eskontzian, nun eskondu zinen? Parrokixan. Ba, parrokia San Pedro. Da, gero izan duen viaje nobio zik edo? Bai. Azkartza 3 aurretik eskontzen, eta gero gu. Da gero, ingen viaje nobioza, Madrid desierta horri bilinen. Alcaraz? Bai. Are gitzei oskuen 3 da ba, Setiago espinezin esen egizela inbanketio ibixe batera, da ba, separoa, da 3. Are zapatun eskontzen, ni hori, eguazena, zela petuz. Bez, ordu naztin zir da gente izkontu esan, ez da? Esan zapatuleta, etxein bierrik gauten. Bueno, gurin be, negozio la batak eta bezite be, zapatu eunik honen azala, eta ba, bezite ba, neixaben, ba, eguazten nire, etxite ba, hoxe. Bai, hori zegoen, ongo mon jairik eta zegoen. Orduan, batak karrazerixioken, bestiek, komerzioken, komerzioken, da bezite ba, mirzetzen ba, aldana.
Diru gizon da, diru batata. Bai. Diru gizon da. Eta eskontzarako, esan dozu, zego altxunin bizi zinen ordura arte, ezta? Bai. Eskontu zinen egurri artean bizi zinen? Bai. Da ja urrengo unien? Urrengo unatxe etorren zen. Da, entzun. Da, gero, Andra batek esaten ze, nek esan ze. Sortziarren Andrazku etorren zen etxa, unatxe. Ostras. Da. Esotzen ze, hori zentzun ze. Bueno, zion dut baskoin baina dara. Da, esotzen ze. Hakizen dune, nahaz nio izan. Da, bai. Egon, nizegun inde. Zenotan. Zegon, aproba goten dit, gero, ez da behar sortuta. Egon, nizegun inde, eta gero arte, amitxera. Da, 8. Andrei zinela? Ama. Bertoku? Bai. Isabel. Juli. Maria Luisa. Rosaito. Da... Rosaito. Bost. Da geisha zeintzuk hori. 8. etorren zenik. Da horre da nosin koñetak? Koñeta, bai. Zure gizonan, Arreba. Bai. Berazan... Igual tia soltera bat edo begongo zan. Edo? Ez, 8, ez ba. Hala, ia, konpontiuten egun, ia. 8 ala 6 zin. Ama, Isabel, ze Mari eskontuen. Ah, ja eskontuen. Juan Kasparrea eskontuena. Mari. Zan dute, Ama, Isabel, Julita, Maria Luisa, Rosalito, da neu, 6 arna. Vale. 6 arna. Besti eskontuen. Bai, besti eskontuen. Da gero, zure gizona maiorazu izango zan? Bai, sarna. Mari nurrengoko zen nire gizona. Vale, eta gizon bakarra? Ez. Nebarrenetan bauken anaixe? Anaixe bi, Luis, Tasisti eta Karrazeru. Luis Karrazeru. Horri ja junde dugu esan etxetik? Ez, horre danak etxina usan. Horre danak amena usan? Claro, horre. Gero lekeixioko tio bat, bueno, gure tio zanai Andri hilkakon da, beste bi, Santos eban izena ere eta Mirene Gartzabekua eskonduteku, eta beste Pedro, pelotari izen daku, mutzuz gertu zein, arek etor zinona. Santos Aldazeban? Bai, Aldazeban zana beta. Arek etor zin gero ona. Da gero, hori, zein ego zan eurrengo, arek hori da, eta Ramon Ibargun be, amai bari gertu zen. Da be, hamen egon zan. Danok abitzen zinen? Hau, gero nik izan duze. Nik nahi otena, inoz torten dut, beste izelakote. Bai, nik amanon ikusi otan goitzen da, ez da izelakote. Horra guen hori, hor sartu gari lekuen, azkarri egon. Zane dute gara gateko gurtzen, hortxe. Eskatza, ametxe guen. Hor beti horra guen, eskilarak. Hemen, kozini, horratzin maize untxilaintxe, Maria Luisa gutxi ban horre hosteko makini, da, sartu hortxe, batin talu, negu gozan talu. Bezi izaizelako hori, txorizu. Bezi izaizelako, geuke aparitzik zapatu duten da hori egin de, ametxe. Kuadri, minzelaku. Zela, kuadri. Urtin jumu bat, neuko ineman. Ahor goizen? Bai. Etorri pixkat aurrera. Adiós, ame. Ez, lazi. Segi. Ahor goizen, sokio, ipinitxe, gazak eta dolotiz, ostatzeko izela gaipez. Are ipinitxe. Da, gero, nire lobi, Durengon, Eguena, Julitan alabi, arek ezaban, 10 bat urte bai behintzat, txixeitxoan horien. Beste guzti burle itxotzen, eta gurine umigazten burle egiten, gartzan egin. Haren gazok eta elementu gortxe ziketut ez. Metxe zeba. Ez hau zuta badabe, zure gizona, bigarrena zan, ez? Bai, Mari zen hauze, Isabel irugarna, soltari. Julta, laugarna. Bueno, ez, oker nabi. Pedro Mari zen, irugarna. Hori zen, Luis zen, urrengoko. Gero, Julita. Da gero, Maria Luisa. Rosalito, eta... Ez, Julita.
Maria Luisa, da Rosaitu, 3. De Pedro Marit, hori, 7 izeko zinore. Orduan, sarrena, neski izen arrean, maiorazgo modure esan hartzen da hori. Eta, sarrena mari zen, baina ez zen. Maixorazko generalizatzen, mutiletek lehenengo generali asizatzen. Baina honek da. Da, zeuri bizimodu kanpixe batzun altxunetik onatorri zineri? Ara, pertsona bate, beste batei bezaratzen hortzik da. Hemen etxo honetan euen, organizazioi edo ordeni euen. Hemen guk, 7 Andrazko ezta, edo 6 Andrazko. Inon traste egizion dini beri sekulo be. Bakatxa berik. Izenak biniatzi. Akau. Asko dauzan lekun azkeni ordena mutixo biziten dara, esaten da beta. Ordena ezin dien. Ezen ipeze, sekulo ez dut euki, deztopetzu den, esan behingo da benik, ni ez ezarreuk da benik. Da, Maria Luisa be, ametxe eukioan jamelixi. Da, niak ortenaz, orduan be, parizin modun, pasatzen gauzak. Da, bakau. Baina, haren lagun hemen mediku be gabon batzuetan, ametxe osan. Da, bueno, hemen zatzuz... Ze historiziko zauden, hangoik beratak ibakarri. Baina, haintxe, txegozen marite, haintxe, bat abeste agarra jot, eta abeste... Diferente zala kompletamente. Aspertu ez behintzen, Manuel, horren beste jenteaz. Ez. Da, haintxe. Haintxe korta, en generali korta, harek ezan hori itxen. Beran, dagu hemen eskatzen de bestite metxe. Bai. Da, julita eta bestite metxe, darga metxe utxe ginen. Bai, da, josteko makinaz, josi errobako eta bestite norbei baxi, eta da, negu batzan, norbea bere, edo josten hori edo gaintxilu edo, zauzer da Maria Luisak hori itxegoen, da ni are ikusten, nire hortzi gutxen zen, bai. Pregunta bat, Mitzu, zuke bakizu zeri ditzen jakone lehen behintzet guk ez genuen jakinda, porru aldatu? Porru aldatu neu. Hori zer da hori? Zeri ditzutzen hori? Porru aldatu, alderdi bat ibesta junde asigu martxat, porru aldatu. Orduan hamen kasu zeu handik? Neu naz, porru aldatu. Ez gintzen entzune hori eta... Esakeri, bai. Olakun... Zoze raporto egirazite bat zure familixik edo zuk edo? Inon etxera juten zara, ona zato zu? Arriu edo? Arriu, altxunetik zerrekarri egirazite zentur edo familixik? Emotan, arriu bat beti izatzen, dana izatzen, arriu, hori, arriu, ekarri nagoen, arriu, baina, atza, ez zait, hildegun, nahun dugu dugu. Ez zuen, nabili. Askotan pasatzen dana, iguale... Mueblik, amixe guizen da. Hare, izerak, txarra gutineko ez baina hori, nire akortan, hare, bordaute. Bordoitu eta, bierreko darra. En fin, da, harek eta, gero, ganeko kamisoiek eta bek, jasotu bata bat? Ya está. No te vale pa nada. Eixe. Da ba. Eta gunesko asko pago bide horren bierra asko dugu, baina egixeak gero, komodidadi behir eta gaina penimotetzu apurtuko dalako beste. Zer? Atako gano zizu zelako duko zen, Da nire gordetan, klaro. Andaz, nire, leku da eta daula, bertan da, hori, borkon, bai, baina, gaintxinua zeindeko puntilia, ben muestrak eta bestiz da hemen, hori, zelau kajaka deuden horre, bai, zelau kajaka di, nire partin, denbori pasau nuen, zei horra. Bai. Aurrimentu nik ez duzeko luzau. Zori siniztu zut. Aurrimentuik. Amatasuna jorra, igual. Hau zen, urte hori, niri, pentsatzate lehenatik ona aldatu dela bebai beste gauza bat da, parejan diru kontu zeinek eruten da bere txin, ez da, oin igual ja, normali pareja gaztik eta, nik manejaten da bebe, orduan zela manejaten zen? Diru kontu kontrola. Diru beti etortu zen, geixen bat, plaza Austratik. Ganaue, txagala hiltzen zanin, bestitze hori. Da emonkizuna izan hori. Baina, en generali, plaza Austrati,
diru. Da, diru eitzeko Andrazu. Berez. Bai, berez Andrazu. Bai, zuk ez dago lehen, zeuek ibiltzezela hortuko kontun, emakumeok ibiltzezineten batez. Gizonako eportan... Guten ez, bai. Guk, zenate hori, 74ko zein asko zen. Markina, Feritxa, Ortubri, honbe, bai, goten di. Feritxa. Da, Ortubri, ba, june mine gara eta june mine, bar. Itxurik ezagan ez da, zetibieta, txikine hartu hori, kamionak adi, txikine eta jun, Markina. Da, lehenengoko hori, ba, urtein, lehenengoko atan aban. Aiba, generuan sarixen? Ba, handaz kopak, baina zela brulua zoz. Kopak. Gero, bihar urron juntzeni, biharna. Baina, hirugarrena zani, motriko neurratxua euen, bombi eula edo zaizalako, eta fogolin eutzena, baina suspendio egin fogola edo. Motriko, kanpo fogolin pasautzen bezat. Da, gu hane gine zela premisu gartzeko eta orduntxe bai ezine hori, bombi eula eta dana kanpa. Bueno. Tatena jun, Elizabeth duan naben, orduan lagune, urtu dine, hori eskontu egorota. Eta Elizabeth, tateni hartu kapesina gana, da ba, atza, gora. Baina jenti orduan etortzen erosta. Niak orten az, kajade horrezko direktorik eta be, zelako indiar piluk dartzen zituen. Bai. Da, genero gara saldu, txikina saltzaitxa. Da, genero guztiz saldute gero, akartzen duzan diru guztizek, Zer? etxa, entrego interesetan duzan, Zeinei. edo zeuk, gordeten duzu zeuk, manejatzen duen diru. Anderita gizonazetak izatzen ba. Ba, hau amatxea eta beste hau da. Hau bide, doitzen bide. Hori, ni pentsa dut, onbe alan izango dela. Ekartezen duen diru eta kuenta komun bat edo ez? Claro, bai, hau ba. Da ba, plaza gozera eta behena, ba, eguneko, zane gotu bat zezan, bane aukuali edo, generu edo bestido, ba, da, plaza gozera ebilen lekun, ezagun izaten. Niak orten haze, horren gaztukuk eta ba, lehena, hori etxa, horren bedar batza eta ebata eta ekartzen zuen altzun ninde. Da, plaza gozera da ebilen lekun harek ezaten ze, ezagun izaten arraine edo besti edo gauzega, beste erabaten. Hone, kompletamente kanpixatu da, gauzi. Bai, baina orduan. Bai. Plaza osterik. Diru generetan. Non gata babni. Ni ez da nomine kobrau, Ni ez da nomine kobrau. De pasaitza zen dana pasadi, baina salsari. Nik baina on ez da moten, On ez da moten. Eno izata baiz, on ez da moten. Bai. Baina ba. Beitu. Bai. Interesante. Eskoduntze gero da, ezta? Bai, oine amatasunan sasola gungoa. Lau seme alaba ukiosuz, ez da, Manuela? Lau, de bosgarra hile izaten, iruño beteko. Ah, bai? Bai. Aiba, zemagarrena zan? Iruarna. Neski. Ah, bai, Bai. Jaixo da gero. Jaizai, iruño beta. Lamba, betxu. Neuzena lore. Bai. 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 Da gaztana gaixa. Alorek Suizan segitzen dago. Bai, gizona dut tratamentuan de bestize arepe, kansarraz da bestize baina, da ba, lantzen deitzozte, domekatan en generali, deitzen dugu hori. Nik hauetan inoze suerto bazte ikusti, zera. Hauten ez zigitorri. Musikaro ezin izangoa, baina musulora, igual udaletxetik, udaletxein honitzen nien bizitxea eta Holanda, bera bizitxean bertan. Bai, baina guztu goitxeak hori, baina aurten ez goizena beuk lagu, baina kimiu bertzen da bestize hori. Ez etorri, dauzan deporak inde, gauzak inde, ez etorri, atlexi, ez da. Lore Elizabeth John da gaizka. Bai. Da, nun jaixo, nun eukizetu zen nunik. Usuaretxani eukin izun. Nu behan, ahertxas jaixotan duna. Bai. Usuaretxani, de 6 egun eitzen izun, de maravilla. Bai, Un weekend zeben, da, bai, biharrin de bestite, da, lo, 6 egunit. Da, itxatortzun, ba, orduan txe, akordo bihar baina. Hortan, etxe huri bai, etxe huri ez da gantzen.
Partu berak behiz egiten baina bierda. Etxen izun umi baina, umik osan egote arek, asko gozat salatu zelakote, baina ez. Beste nuen neixan sakripikau, norbera arek akendu baino. Zei egun, kapilan entzun bezi, radizion hori itxeban, da, edarto. Hone arepe, desapareziut daz. Recuerdo na dekuzu orduan. Ni bai. Da orduzuna jakitxezen duen... Eskia la musika eta torna. Hori azkeneko momentu bat jakinez, da? Jaitu arte jakinez. Hori. Da, aurdugun gatu zazela? Reglai etorten ez pasan? Horretxaz. Zaizera komeniatzut ez zaizera. Zeuen ordu. Da beti bale. Da, suerte bat zen beste dukiusuz, ala ba euen metodoik ez galdu, deze galdu biharrik euki. Betxu. Ze, klaro, esan nahi dut, gaur egun kontroletako gauza asko da, esan nahi dut gaixotasunik eta bezera. Bai, baina ez baina. Ordu nomen... Konservatibuk edo besti da, baina hor sasoien esan. Ez hauen ez zerbe. Kanetari xubez? Kanetari xubez, gabontan jaizizan eta horre bai, beste. Baina dino, bebai ibiltzen den zan, edo dagoen bebai, ez da? Bakotxak regli segun os deuken... Hori? Kalkulu. Ez naz, baina ez. Eza kalkuletan? Jakitzen duen gitxi bat egotxi beti, amazaixen bazan, edo, akaso, egun bat edo bi edo, atzatu edo besti duen jauzontzik, da, geixaba bez, akao. Enbarazarte ez gatzeko esan kalkulik eta egiten? Metodoik ez. Bai, entzentuz, baina ez. Datorrela eta aurre. Azarta guen txe, da ba, zelan zan, gauzik ikusi txe, ba. Datorra, bai. Bai. Ignorantzia, la ignorantzia es atrevida, lehena, erdan honek esabara. Danak ez oskue olantxik, olantxik izetezalak aurretik Fernandak eta ez oskuen olantxik. Bai. Eta amene, zera, matronaik edo baduen, zeika oso guzparitxaz, zazu baina... Petra, hori, zaizar. Bai? Hori izto jakin. Hori komentu izkue, igual ez. Matroni esan? Bai, zaizar, hori Petra ibiltzen zan hemen. Hori zer zan, Benito Zaitarren zauzak zan? Ama. Benito nama? Ama. Bitxu, juntezan laguntza partuetara? Bai, haxe hori zan. Guri ez dut hori, baina, bagita haxe hori zana. Aiba. Euken ikesitxe edo euken hori? Pratik, jangi berakotzen dugu. Guztuen. Da Don Ramon mediku, da ba Don Ramon nare bisek. Hore kobrokoan berana, ez da, hala? Don Ramone kobrokoan, berana kontizu, mediko izatean sueldu edukoan. Erreka mediku. Zauzerre hori ez zaitxe bane bari bat. Petra zaizarreko edukoan, berane... Kobretite, kobretite. Horra basaiz kobrau, ara basaiz kobrau ez. Horre moñor. Mediku kobrete bat da, deino, ne? Bai, mediku gana bai, ba, abadipe, zaitxe ben. Kobrau edo, buldak eta gauzak eta ba, hori itxezien, buldape, hau eskerokun, ukulik ate libre hotzan. Hori ba. Abetxu. Bai. Zeitxe dino, ba? Ba egusan ofizio batzu, ba egusan kobretakuk. Nordu zato, honepe bai Petra etxen ba beran bierra ba kobrau? Ez da zeitxon, zen egin zuzan. Edo gratifikazio ez momen egin gotzan bat amatak, edo nik zeitze egin gara gaiz. Borondatez, igual edo jende... Ez zeitze, zeitxon. Eta gero ama, da ordu, ama izen za, da ez batena gara geixona. Da, zu bularra emoteko aukeri eukizen duen? Bai, emoten hotzen, ba, irua diru eta edo, dana, lakure arte, ba, de gero, biberoie. Eta, oitxurai bai, amak umiei kantak eta kantetako eta holan, ume kantak eta holan? Holan, ez daite... Oitxuri zeitzera una zip izan ez duen da, ba. Bauen baten bat familixan, igual umiei kantetetzena edo... Ze, kuman ipinitxe, hauma, egotzani ba, erainek, horrete bestite. Haumak eta ba, antxe, da ba, gurine Elizabeth beko txaue, ez du bizela negokune ba, arepe, neharra nahiku behitxo handa, baina, ba, izu izuten, batin bat eta besti bestata ba, antxe, ibili, zabe, denpori pasau, etxezan da ba, azte zingero, denpori pasau ezkerokun, bai, zontzine,
Ongo modun. Eta Manuela, ez da zure kasuz, ez zu egiten zela, baina egotezan orduan parejaik pentsate benek ez eukitzi umeik? Benetan ez bana nahi umeik euki. Erabaki hartute, ez dut nahi euki umeik edo. Ez dut, hori ez dut, ni petzote, mentalidadea ongo zala, behin hartu ezkerogun, eukin bizala. Pentsatu, ni mentalidadea ez hartu gula. Horrek, ezetzak eta beste horrek... Bai, normalin ez ebenek ekarten ezibelako izetezala, ez da? Bai, oix, ezibelako. Baina, ez ekartzi ezibelako kasu hortan, baina ondo ikustezan be bai, edo egotezan kritikan bat edo? Baina zer, genialin horrek gutxe ben abortu asko. Bai. Da ba hor, esan kritikek ez dit. Ni neuk ez dute zer zumogun arte bentsate hori. Edo kulpaik edo botatezan, askotan entzuten da ointxe be bai, ondino. Baina askotan entzuten da, pareja batek ezin da nire umiuki, neskian faiu dela. Horretik, ontsa asmauteko inuzutek erixak. Zontzin, faiuk ba, zeuk nahi bozu, dezin bozu, de bestete, zetako esamitzazu zuke horrei faiu deguzule. Ja, bai, holan da. Hori, norbabe bardin eukilik eta? Bai. Norbabe bardin eukilik, hori nahi txik. Hon ba... Igual, saso baten gutiei koste gutxako, nonartzi, berak faiu euki alda benik. Bai, edo buruti pasau gizonezkoei beran. Ez, beran orgulluko handa. Baina esan entzuten nolakoik, Lena? Ni neguztu bintzate horta hori. Euki bezotin, horta euki iztabenik edo zan egote alizin ez nabenik eta ba, ez duken ipe. Da, ez zen egizuzan, baina... Eta oine, jaixotzak eta iau pixkat berro harren ingurun da, oin beste punta, erixotzen asuntu, lutuan kontuek, zera, etxi esan, esateako, gaubeli eta horre danoketa, horren kargu eta zeinek... Gaubeli, etxin egin zan, kargu, danak, haintxe, hori, batut, gaubelak eta haintxe. Ze, hamen jente asko bizi, baina asko bekutuzin, dinote, suerteko atzun jente ikusti bertan beba, hildana, haitxen jarreba edo, amain jarreba edo... Baina, ez, baina, hamen, haitxen jarreba edo, diakortuna, hamen hori izan ez, ordune, Hemene, galdu ezin bere, da gauen egin izan gana. Egin izan galdu guztiki? Bai, errezete, louria ze errezeta gogot zan behin dara, bai, da ba, haintxe. Da gero, urrengun gozin egin izan horrekin enterru. Baina, gauen egin, beti, da gero, beratzi horrena, hori, beratzi horrena, baina, enterru eta gero, horrek egitxe zion, zan egote, beratzi eguneko, no honi? Bai. Egot zan errezaizu, errezetako eta besti, bai. Hon iru urna edo, arzaldin edo, zan egote, edo urrengo domekan edo besti, todo kamizatu da baina, lehena, da Andra Marixen, izute zan, guk Andra Marixa, beste batzuk gaitxikutza, da beste batzuk, beste nana, tokotzeako zan, hori, zanjuna goi beste batzuk, niogon eta hone, danentzako da leku bat. Bai, hola da. Eta, Elisa kontune, prozesinio egiten eta beuken emakumik lan batzuk gehitzeko eta gizonezun beste batzuk edo zelan antolatzen ziren? Edo Elisako santu jantzieran edo horro ez? Hortako Elisako santu, amadorotako tarek, txebarriko honek jesuak hartza, beko haiko zeuniko dutxela eta honek izetu zin, kargu egitxe bena amadorotako gana. Da honek egitxe bena eurok kendu zan egote santu batzuk, santu kendu erropak, garbizu, da urrengo bisauenako, garbizu tipini, santu jazteko santu edo, prosinyorako persona jantzea izan arek erropak. Da, neskazarrak izetezin, horren kargu hartze benak? En generali, horrek kofradian arduri, etxebarriko gugur. Etxebarriko Juan Etxebarri, hasi zetzen, da hone zemei bestuketan inordakunik, da jesu eta biltzi, da hasi zetzen gizonezko, eta arek, mesan hau be, bandekiaz, limusini bat zeben, harentzako, amadorotako antzako, hori, arek, da osontzin, den generalin beste osontzeko bat zebana, Teodoro Bastalozako hil zen, zan egote alargune gozei zertzena, teatranak juntzen ara eta
Teodoro, negulekure, da arek, bi, eta Etxebarri, jute zein erra, eski batzen. Eta gu, hanen zauzere, emote gontzana, Orduan, Andraskuk, santuk, erropak eta garritxu, da jantzit hori ere itxoan, gizonezkuk eski bandegi pasau? Hori baina, arek hande madrarotako orda uzenar, zanjunde zerzimera. Madrarotako, madranik, hori, zanjunde zerzu, iruzentu. Egon, handazarak. Ez da, gehiago, arperi, kanpa. Da, arek, kentzen zuen Etxebarriku, da, Andrasuk gerutu zuen erbak, eta gero besteik, arek, jasta edo, hori etxa, jutu zin, beste kuadrile bat. Andrasuk jutu zin, gizon zu izai, jutu mazan esposan. Baina, jutu zinen, bai. Oso ondo. Baina... Bueno, zer, nik abetean... Adargun gatzen zen, emakumi zein gizonezkuk gero, barriro, eskontzeko eta posible dugu gutxoan? Eskondu bai, baina inok ez da gizela eta gozeko segiten da. Eskondu? Bai. Eskondu. Betxu. Eskondu bitxezi. Esan ondo ikusitxe hori hori? Ikusitxe zai zer, baina inok ikusi nahi ez edo, zaipa zer zen. Bai. Bardin zen gizonezku edo Andrasku? Bai. Txarto do, inok esakik nahi edo, zaipa zer pasatzen. Alargun izen arren be bai, Bai. Gero ikusiko zipa alkarraz edo txap? Baina, gero ko pasatu gun. Hori txauzteri induen, gero ko pasatu gun. Gero listo. Gero listo. Oso ondo, jarretxo ingo dugu. Así que... Honena komentu da. Bai. Beste bat, lehen esan duzu, eskondu horretik behintzat lagunen, eskotaldi. Amego honetan, batzuk bai urtezin baina. Kuadri, baina, laguntaldi bat zeuken, ez da? Bai, esatzu ba, da mutile bai. Hori, Josemari bizide, Josemari eskertza. Angelesea ze hori, da gero ba, esan egote, behar zitxeko Juanita eta hori, gero horren Laureano eta honek etorten azizin, orduan marelak anim eta berri eguen, da gero Etxebarriko honek beste asalatza eta honek etorten zine, zen egote mutile behartxure, da beste neska batzuk juntetzen zin, ez. Da, baina, neska kuadri zeuken laguntaldi bat zeuken. Bai, gu behon izarritxeko eta. Eskondute gero mantentu itxen da hori kuadri, ala ez? Orduan, esan nahi zen horta hori. Zene hote behin eskontu zani, bai. Ezagun, bakotxe bere hori hasi hartu zin, gau. Bakotxe bere gauzan. Ongo mogun eze. Eta... Orduan eskondute gero bazeok imagineu betxine, probleman bat badukuzu, edo da bat asko konpartidu nahi bozu, lagunekin esan konpartitzen. Ez, txeko familia edo haustatzen nien. Gizona, edo la probleman bat edo bai eguen esan... Exilik, gizona ze ba, ikusen abe exilik gongo zinen gontzu. Ze, orduan esan betxate, nioze alkoholan gauzi edo besti edo baina. Exilik, orduan... Jakin igual bai baina isilik. Bai. Eta geixa gatzen zinorra gauzo familixan, ez da? Claro, ez. Ara, completamente diferenti dela. Completamente diferenti. Eta gero, oina, asko entzuten dabe bai tratu txarrak eta igual ba ez, gizonak atrasko jodabela edo laku. Eitxe mebe, orduan nio zaban esaten. Eitxe mebe. Da ba? Eta sospetxak eta bestin egoten, edo igual bai baina isildu indanok edo ez? Hori ba, sospetxei beti izan da baina. Baina jentik ez bane... Ez. Gaur eguneko mogun ez da, egitziari bez. Hori izan inke mejora bat bai egon dala, ez handik ona, onja behintzen basalatu itxen di eta horren kontra... Bai, ara, mejorak badaz, ez ze badaz, baina, nik esatzen da beti, esatzen dalakun desteiz zelako, baina, a la hora de la verdad, azsekun, orduan, bakotxe bere errespetu bidala. Errespetu, berbei gaundu xena bizena, bai. Bai, bakotxe bere errespetu bidala. Da, bakotxe bere errespetu bada, hori ingo du, baina ostotzine, zu hortik eta ni, nope hona beste derecho, eta besti horta azten bada, lazer lapurtu.
lazer da apurtu. Bai. Eta, inoz hartu izuzu parte, nik ez dait herrixen lehen eguene, antzerki taldeik edo dantza taldeik edo kultur sozida ematen. Horrek beste gaztia zazin urrengo, eta horrek beine eskondu euskerakun, gero familizite gero bizimu dut, beste, bat, akaso bat amatzuk hartuko zuen, baina, gero otorzen, biharrein ez izanin, obreruk eta bestit horrek, beste gauzo batzuk, gero otorzen horrek. Gero gauzo izan hori, baina... Industrizian eraginaz igual, piskator movimentu. Jozuz, industrizian, asko movimentu. Eta hauzola nahi buruz, zer esan zeinker? Ze gaur egun hori apenas, baina lehen zazo baten... Hauzolana, hoxe, lehena bide gintzak eta zaten horite, jutezi, konparazio baten basur jentazko ibiltzen zen, orduan baso hola baldin zier da basue, geunken guk eta hortz zier da, amengu bait, beste nonungu bait, amengu basar zegan pasu eukenak, egun bat ipitxe behin, araitxe, jutezi, hori etxa. Hauzolana hasi zen zen. Eta emakumi behartzen parte? Kia, gizonzu. Da soluko biherra gehitzen? Inoz eizu garikoten? Garikoten izait, hori, baina, garikoten gizonzu biltzen zine hori, garikoten baina. Ozton zine, garikoten dabizen nahi laguntzen, gizonzu izan zen, generali, ibiltzen, baina, sostako, uru edo, besti edo, kafi edo, besti edo, baina, hori egiten dut nahi. Garitxe joten dut nahi, lagundu bai, baina ostontzin lagundu gizonzu, garikoten gizonzu generali. Eta aukio zuek, hauz bertxusazo baten zagar errixe edo zan, zar dago eta egin? Hombre, antolari, teliatu apurtu. Ez duzu hori zazo jesuk, inoz? Egon zain, nik etorri horretuko geixa, da gero bai, geupe, txako eta izan duen hori. Da prentzigana horreuen, ona. Bai, Ez gaur izalako, baina guk esku bat altzunin, prentzi horretan dara jaun, oizonen, altzunin, beste non ez dut zeuzen, hori, da, prentza, gartza behar bai, behuzen, baina, automatiku, argixaz hori itxen zana, ez dutzen zana, da, itxako hori baina, horre, sarda pilu, bilura saltzen alondika. Josantia Romanek. Da altzunin be eitzen zen. Da areke etortu zen, da are eurra. Korrez, trenez jutu zen erra. Ede bat izier. Da, honek, guri bebai, hau bebai, hemen bebai batzuk. Altzunin bebai, erun horraz, deba, da gero, etortu zen, Santiago, paeta edo dana alako egiteko, gero etortu zen atzetik hori. Baina, lehenengo, erosi, ikusitxe, gizonzko alto majo bat, etortu zen. Da orduan zagar bat zen, da horret, da jenti kuadrian ibiliko zinen, ba? Zagar bat zen? Dino, jente asko ibiliko. Agortenaz, hortxe goitzen be, zagarra asko, lagun bau zen, batu, biarrein, alkarraz kontuko zuten ibili bari. Da behitxe ginerun, hor amototik eta, hemen gura hori, ni eskondute atzetik, esan dute aurretik, haitxe bizitzen arti. Horra amotakut, ondar hori bertxu harrape bai, hemen hori baina amototik askotak, izaburu batik eta hortik, honaz, zagarraz. Behitzekin da hori, hori tolako, hori pisu honiek goitzen da, hori alberrik erretzen behin dena, baskuli. Eta bezi, hori argi inderra be eitzeko, transformadora be, partikularra hauen horre einde. Da, Jose batzutak izaten, bata-batak ezotzala, peperin saldu zala orduitxe, da, ase saldu zen beste diruk, kostazala honen transformadora. Da, baina, horrek, hone, da, ontsi be, egurre edarra dauk horrek, Gero hori
Ezaban hori, poligonu ezaban behar funtzionetan, hori zionken, da poligonu bat derri hor bidala esan egote bultan bidala kontorrun, inonik ez da bala biarra eurena bidala eta saldu ezazuen eta saldu esan egote. Atezik, on poligonu hori, ba, hon ez da guri. Bai, Manuela, zuke bizi izendakute gero? Hone, falta jatzuz, baina izango zinake emakume modune kapaz edo esango zunke igual lehen sozerre gehiago zute jatzune gaur galdute dauena eta gaur robetu dauena da lehen txartu dauena? Hola, gauza bat ona oingut eta gauza bat ona lehen gu edo? Danak aldatu duzen ezi. Eta ez zilik izinetik etarri lehen golekure, zei beroni. Bere honi, segidu izlaurra edo? Zei bere honi, bai. Ze, bizimoduan kontra, ez zilik ibili ez ebez. Bai, hori. Baina mejoretako gauza asko daz. Zu pentsa bai, baina onartzen bozu. Onartzen ez bozu, apertza bez. Mejoretako bierra behileik. Gauza mejoretako. Claro. Baina hortako, bai, zuek, bai. Bueno. Edadin zabizu, baina nirena edadin. Bai. Faltan botatu zuzozar, eratik? Faltan botatu zuzozar, eratik? Ez. Ze, danok ez. Lehen ez dutena, ama, hori zubertitek zuen, pensioie, kautun bihotzulo eta zaizelak dute. Indeixan hori dabena. Kendu bitxen ezpada, indeixan hori dabena. Bokozu rekuerdun, akordun badokozu gazte zinela, ez gazteko puritxasun hortan batanok, ilusio geixo egitzen dugu, zer pentsetezen izango zanik zure bizitzi? Edo, bazen gixen, hauxe eta hauxe nahi hot bizitzan nik. Imaginau, amasei urtaz, nahi zendune zure bizitzan nik. Bueno, ez zegoen, elegion dipe zegoen da. Gure, gazten buri, lehen zotena, jutuzin batzuk horra, deba, txurreritxa, da, atxen zozere, diru iroz, beste batzuk arraine, jutuzin, baina gero ontzako, baina arraina jutuzin, gurumin be jutuzin, arraina, baina, ongo moduko, ez zegoen, kompletamente kanbizau eta ez nire esan zer, hori, zelege. Zeuke espero zendun hori? Nire gustora, indikuaz? Bai, zeuke nire, ze... Bai, da izen gaina, emakume bat, aktibi izen zaz. Osasun eukiot, da neuke bere hori itxeko, da etxin ez duki, kontratiempo zenik dituzte horta esateko modun, da ba... Hoxe bere. Ondo erun itxekotanak, eta horrek nire... Ze malo badaguzuz? Sei. Sei? Bine. Bine, klaro. Lorek ezaguta. Da hone, hori, lobi egidau, da indara bizabu labe. Zeinik egidau ba? Zer, hori, amaiak. Elizabetenak. Bai. Bai. Kendu zuzenak? Zorixonak. Eskerrik asko, kendu zuzenak? Ordukuzu? Besan egote jaineke? Erakustatu gertatu. Bueno, eskerrik asko, Manuela. Ez da eskerrik. Dana gaitxi. Ez da eskerrik. Zuzuz errezateko goran. Hainbeste kontuz oskuz. Bai. Gusto. Posposigagu. Hainbeste informazio bat dute, Manuela. Epa da dut, hazen eskudu gotu batak, Listo na? Bueno. Egon, hauxe da. Esto